Gaurko deialdia berezia du biztan da. Ikastolen elkartetik dei egin dizuegu, ikastolen jai guztien izenean eta Seaskako eta herri urratzeko arduradunak ere hemen daude. Pentsako zenuten moduan ez gatoz ikastolen udaberriko jaiak aurkeztera. Kilometroen erredu berriari jarraiki aste hauetarako antolatuta genituen milimetroak, jaiak bertan bera utzi behar izan genituen iragarritako datetan. Modu berean, ezin izango ditugu, udaberriko jaiak ere, ospatu iragarritako datetan. Alegia, hau da, herri urratz, ibilaldia eta araba euskaraz, ez dira udaberrian ospatuko. Zaminez hartu behar izan dugu erabaki hau, ez egoen beste irten biderik. Euskal Herrian eta munduan maiatz eta ekainerako antolatutako ekitaldi guztiak bertan bera geratu edo atzeratu egin badira, ezinezkoa zen gu salbuespena. Uneotan, beste lehentasun handi batzuk ditugu, gizarteria eta gizarte mailakoak, eta larrialdi egoera hau amaitu bitartean, ezingo dugu ospakizunak egin, are gutxiago, ikastolen jaien tamaina korik. Udaberrian beraz ez ditugu gure jaiak ospatuko, baino ez dira bertan bera geratuko. Guretzat, jai hauek oso garrantzitsuak dira, dakizuen bezala. Auzolaren bitartez, ikastolakideon artean, ikastolen artean, eta ikastolan eta herrietako eragileen artean, harremanak estutzeko erabiltzen ditugu. Euskal kulturari 5 plaza handi eskaintzen dizkiogu. Euskarari 5 garailu handi bat jartzen diogu. Eta era berean hainbat proiektu aurrera ateratzeko finantzaketa lortzen dugu. Ikastolen elkartearen baitan, beraz, 5 jaietako arduradun eta ikastola antolatzaileekin batera aztertzen ari gara, herri urratz, ibilaldia eta araba euskaraz jaiak beste data batzuetara eraman. Konplikatua da. Udazkena bitartera, baigoaz, eta orduan ere, 2 jai bai dauzkagu ikastolok. Egun edo aste batzuk hartuko ditugu, hau dena taldean aztertu eta erabakiak hartzeko. Talde mailan, Euskal Herriko ikastola guztien artean hartuko ditugu erabakiak eta jakinaraziko dizkizuegu, gaur bezala. Uneotan, lehen esan bezala, beste lehentasun handi batzuk ditugu. Baina era berean, ezin ditugu ahaztu 3 jai hauek udaberrian ospatu zitezen, lanean, buru belarri, aritu diren voluntari andana, gure jaietan parte hartzeko konpromiso hartu zuten kantari, musikari, dantzari, pailazo eta artista guztiak. Azpiegituraz, arduratzen diren guztiak, gure babesleak. Guztiei, bihotz-bihotzez, eskerrak eman nahi dizkizuegu. Eta guztiak aintzat hartuko ditugu udaberriko jai hauek beste data batzuetara eta kaso beste formatu batzuetara eramaten ditugunean. Konfinamentua amaitzen denean, pizkanaka normaltasunera bidean jartzen garenean, urratsez urratz hartuko dira neurriak. Eta esperantza dugu gozatzerik izango ez dugun udaberriaren amaieran arnaza hartu eta berriro ere kalez, plazez, hondartzez, mendiez gozatzeko aukera izango dugula, libertate osoan gainera. Gure kasuan, desiratzen gaude, askatasun berri horretan, gure poza zuekin partekatzeko. Gure jaiak zuei eskaintzeko, elkar ikusi eta bezartzeko. Herri urratz festa bat baino gehiago da. Herri urratz, Ipar Euskal Herriko hainbat biztanleendako euskara eta euskal kulturako sarbidea da. Herri urratz, frantzes elebakarraz ari den jendartean, ugarte bat da. Herri urratz, Euskal Herria osoan batzen duen une bakarretarikoa da.
Herri urrats, Euskararen berreskurapen bidean agintariek ezartzen dizkiguten oztopoak gainditzeko aldarrikapena da. Herri urrats, ikastolek eta Euskarak bizirik irauteko dugun arnasgailua da. Herri urrats ez da maiatzean eginen, baina udazken hastapenean eginen da. Bai, ala bai. Herri urratsek proiektu berriak laguntzen baititu, baina bereziki jadanik eginak ditugun zorak estaltzen laguntzen baitaitu. Herri urratsek Arbona Aetze, Angelu, Baiona, Itxasu, Kanbo, Ustaritze, Senpere, Basosarri, Donibane Loitzune, Bokale, Biliatu, Baigorri, Aloze, Hiriburu, Lekorne eta Beskoizeko alokairuak ordaintzen ditu. Herri urratsek Souta, Urruña, Angelu, Bidarte eta Arberoako maileguak ordaintzen laguntzen digu. Herri urratsek Salvador, Manes Erdudentzietzart, Pierre Larzabal, Estitxu Robles Arangiz eta Bernarte Etxepareko mailegu eta lanak estaltzen laguntzen digu. Gibilatu dugu, baina segur izan, ahaleginak eta bi eginen ditugula ahal bezain fite antolatzeko. Ez baita autu bat, beharra baizik.